Gu ginen gaude, Oria ibaian gaude, Oriotik ibaiatik gora junda 15 minututan hola. Bertan barkuak atera ditzazkegu, bertan gure dakagu arrampa bat eta atera dezakegu 16 metroko barkuak, eta gordetzeko lekua ere badaukagu, inberna jeiteko, eta gero lan guztiak egitetu, barku batetik hasita, kilatik hasita, goiko antenaino, tokatzena. Bai motor berria jarri, bai reparatu, zer gauza. Hementxe gaude, hemen ditugu alde batea, bigarren eskuko 3 barko, eta bestaldeaia gama berriakoa bat, gama berria, eta han orka barkuak, berriak. Eta Suzuki motorrak, eta Nani diesel motorrak, baita ere. Gu saiatzeak bezeroai eskatzen duna ematen, eta, hementxe gaude, torri da ezagutu dezatela gure txakoa, eta hoxe.